Jalgunek aurten, 13. jaialdia ospatuko du. 13 zenbakia kultura batzuetan sorte txarrarekin harremanduta dago. Baina Jalgunen beselazek, ez da horrela. Etorri gurekin emozioak partekatzera. Azaroaren 30ean... Kultura etxean. Zer dutan, ane? Arratxa dekau zeiterrietan. Hori da, eta ekitaldira etortzerik ez duten pertsonentzat... Abenduan, 3an. Euskararen eguna eta baita gure eguna. Hoxe! Hori da. Eta zer dutan? Arratxaldeko zeiterrietan. Etorri gurekin 13ak dituen aurreiritziak puskatzera. Zuekin ez dok 13!